Bueno, ba, egunon, eta eskerrik asko hurbildu zareten komunikabidei, eta zelan ez, nire atxien, nire ondoan, zaudeten lagun guztiei, eskerrik asko. Hauteskunde gabean esan genuen bezala, eskertuta eta posi gaude jasotako babesarekin. 5.434 boska eskuratu genituen maiatzaren 28an, Astentzioak alderdi guztiei eragin dien hauteskunde hauetan gure orain arteko jarduna saritua izan da, eta hori ez da makala. Ez dago sobera beraz, berriz ere gugan jarritako konfiantzagaitik eskerrak ematea. Durangoko lehenengo indar politikoa gara, eta hau ez da kasualitatea. Aldaketa politiko eta kultural baten seinale da hauteskunde hauetan gertatutakoa. Durangon, hasi dugun bideak gehiengo zabal baten babesa du eta gehiengo honen bultzadarekin aurrera goaz. Osoko bilkuran ere aipatu dut, duela 4 urte gure hitza eman genuela. Hitza eman geniela durangar guztiei, baita gure buruari ere. Udaletxeko alfombrak astindu eta leioak eta ateak irekiko genituela esan genuen, eta hori egin dugu. Udala ilunetik argitara atera dugu, bulegoetatik plazara. Ez naiz zerrendatzen hasiko legegintzaldi honetan egindako lan guztiak, baina gure gobernantza eredua irudikatzeko bi adibide jarriko ditut. Lehenengoa, herritarrei ahotsa emon diegu. Honen adierazle argiena herri kontsulta izan da. Zementuan eta espekulazio inmobiliarioan oinarritutako proiektu batetik irtetea lortu eta Durangoko herritar guztien ongizatea bermatuko duen proiektu baterako oinarria jarri genituen herritarren parte hartzearekin. Durangok inoiz izan duen erronka urbanistiko handiena ezin delako bulego itxietako negozio izan. Eta bigarrena, auzo guztiak beharrezko azpiegiturez hornitu ditugu eta espazio publikoak gaitu. Ez delako justua orain arte egon den auzoen arteko desberdintasuna. Urteetan, lehen eta bigarren mailako herritarrak egon dira Durangon. Batzuk privilegiatuak eta gainontzekoak baztertuak. Egoera honi buelta ematen aritu gara eta uste dugu asko dagoela egiteko oraindik, baina norabide egokian goaz. Gaurko osoko bilkuraren ostean esan dezakegu hasitako bide hau ezingo dugula nahiko genukeen bezala jarraitu. EAJ eta PPek lotutako akordioari esker, PPko ordezkaria Bilbotik etorri da eta EAJko hautagaia bozkatu du. Alkate berriak bidelagunik txarrenak aukeratu ditu kargua heldu ahal izateko. EH Bildun printzipioak ditugu eta herritarrekin zintxotasunez jokatu dugu une oro. Uste dugu hori dela herritarrek eskatzen digutena, eta horretan jarraituko dugu, Durangoren eta Durangar guztien alde lanean. Eskerrik asko.